Bueno, hemetxe gaude Azkorteko Ermillako sakristian, eta Sebastian zein da pixkat hemen dago zuen bilera honen helburua edo zertako elkartzen zate hemen meza hostian? Helburua, aspaldiko helburua dela esan ez, hasi beharko benduke, aspaldikoa, mila berreun urte ere horreixe kontatzen zian aurreokuak, eta helburua da nolabait ere festen laguntza, batez ere, baserritarrak elkartzia batetik, eta bestetik festen laguntza dirua pixka biltzia. Oraindik ere gaur ere festetako dirua hemen jasotzen du eta ematen dio festa Txakun Kultur Elkarteak antolatzen ditu hango festak eta dirua zerbait bildutakoa ematen digu. Eta gero beste bat denboratian ermitakeko teilatua konpondu gertzula zerbait dira nola. Gastuak sortzen dira. Bilera hontan erabakitzen zian, gaina ni goazenez aitozanak horietatik etorri ziela teilatu baiziek eman, Azkorteko teilatua, lehen gogora ozeoela, eta hiru ganauarekin, behiak eta idik eta zirazionekin, etorri karri zituela teilak hori txikiko kamionetik honean. Orduan elkartuko zian, eta esango zen teilatua gaizki daukagu, hau konpondu gara eta zema diru orrindu behar dugu, eta orduan bilera hontatik atzako zen, da nolabete ere, erabaki hori. Zuek hemen zaudeten guztiok zer zareten lasarte horiakoak? Danak, ezta? Denak. Eta gutxi gora bera, bertako baserritan eta bizizarretenak edo? Bai, zerbait esan nahi zelu. Apaiza ez ezik. Apaiza urnietakoa da. Apaiza urnietakoa. Nik uste nuen Uriako parrokiaren eginkizun azala, hemengo elizkontua. Hauekin garbitu genuen asunto hori, behin betiako. Eta auzoko eginkizuna omentzala hau sontzioten hauek. Torduan, ni egingo niela, eta apaizan Gipuzkoa guzin apaiz bile barrik etzutela. Eta geroztik nola moldatzen da urnietar bat hemen lasartear artian. Ondo tratatzen zaitu edo? Hauek lasarteko dira udaletxez, baina parrokiz urnietarrak, joko. Dandanak ez baino gehiago. Eta bihotzez ez dut, urnietarrak ala lasartearrak, Bernardo? Bita uizkean. Bai, oaindik, garai batian gainera hemengo ingurune hauek oaindik ere urnietako parte ziren, ezta? Eta ero lasarteko udaletxea sortu zanean, orduan egin zenuten pixkat aldaketa. Baina mantentzen duzu harremana urnietarekin eta ondo, itxura. Horera ginen aurrita. Eta ze esan bani zuen, diru emateak orduan eta txintxo bortatzen dute, o pixkat horre... Bai. Ondo bortatzen ni oso. Bai, oso ondo. Jose Mari, zen guztia, ondo? Bai, gustora o? Hemen gustoa ematen da. Bai, ez da? Lagun arteko gingu eta... Oain gaina tukuneo, takuneo, dalago iztartu zuzen ezio, harekiten ditu gazteik gehinak eta oain erretxili izbratzen gehiak. Ez da hola. Bai, ondo izan. Gero zemoze, esan minasko nukenik eta nintzen jaketeko da. Hori ja sortu zen, Burnet tela fabrika sortu zen ezkio. Hori ja bi etxe bakarrik zeuden, bi basarri, eta 1848an sortu zen horiako fabrika. Zeak telak eta erik eta iteko fabrika. Ordu arte, Santakutxe unian bakarrik izaten zen hemen meza. Eta gero ze gertatu zen, horietarrak ere, langilea zian ez, egun guztia pasatzen zuen lanian, eta Santakutxe unian etortzek ez zuen izaten. Orduan erabaki zuen, urrengo igandian, meza ospatzia hemen. Orduan urrietak esan zuen ez guk itxen dugu Santako zeunekoa, baina zuiri uzten zaitue ermita, baina zuek ekarri apaiza eta zuek zuen gain. Hortatik anasi izan hona bat ere, baserritarrak elkartu, apaiza topatu, nik askotan jo naiz apaiza bila, Zarauza, Tolosa, Loiola ere bai, Karmelitetan zean Amarane bai, ekarriet, gizona hundi bat batzen ez, fraili bat, eta nik igual 20 urte honetan nahiz apaizak hartzen. Halako batian, gehatu ginean, zute ginean frailiak, nola asko hozi izaten dian frailetan, joate ginean fraile etxetak. Orduan gertatu zen urte batian, fraileak ez karmelitak eta ez loiolakoak eta inor danak atzekoak. Orduan, joan ginean, Iñaki Arantzadina, horretako erretoriana,
Eta horrek esan zion, ez apuratu. Nire parrokian barron zion, eta nik kargo ingo nahi zen hemendik aurrea. Orduan gutxi gora bera esan dezakegu dela, futbolean hor Europako kompetizioetan deite dute kanporaketak deidei buelta esate zaita. Eta hor orduan izan horitzak atzeko zerbait, ezta? Ibaltxo bai. Bueno, ikusten dut ardo bat abintzat badagula gure artean, eta nik uste bukatzeko zerrobia denok elkarrekin topa egitea baino iruditzen bazaizu, bai? Egin baldego ba. Tira ba. Lehen da biziko txakolina ekarri du, Txakolina, Venga ba. Baixo bat ekarriko Baso edo. eta zuen baimenarekin eutxi horrela jaunak, hemendik aurrera ere, segi ondo, eta eskerrik asko zuen arrerabetik, Venga, haupa sarte horia eta haupa urnieta. Atxe bano da. Oso ondo bai. Venga. Ibaltxeko dela.